Bihar estrenatuko dute Euskal Zinemaren galan Un otoño sin Berlín filma. Lara Izagirre da bere zuzendaria eta baita gure gaurko lehendabiziko gonbidatua. Mentxe duguna gure butakan. Kaixo eta ongi etorri, Lara. Kaixo. Beti galdetzen dugu, ez gara originalak izaten hasiera honetan, baina urduritasunik bada, estrenaldirako? Bai, bai, bada. Egun bat geratzen da, gaur elkarrizketa asko, eta bihar da, biherkoa da gure egun handi, eta urduritasuna nigan behintzet badau, eta asko gainera. Nola iristen zara, askotan zinema gileek gogoa izaten duzu erakusteko, batzuk ikusi dute, beste askok ikusiko dute, bai. Eta horren aurrean, ez dakit ze sentsazio duzu, zer espero duzu, jendeak nola hartuko duela filma? Ba, oraingoz oso jente gitziki ikusi dugu, ikusi dugu ba, taldeko aktorek bakarrik, talde teknikoak ez dugu ikusi, kasetari batzuk bebai ikusi dute, eta posik hau zemaitzagaz, baina nik badekot gogoa biherko gune paseu eta benetan jakiteko ba, jende arruntak edo ikusle normalak ez, ba ze iritzi dekon eta posik, bai, azkenean garrantzitsua da guretzat eta urduri gauz, baina hori da nahi duguna, ez? Pelikula jendeak ikustea eta jakitea benetan ba zer indogun, ez? Holan amaitzen da ziklo guztie. Berezitasun hain baditu, Un otoño sin Berlín filmak, eta horietakoa formatuan dago, lau herenetan dagoelako, zergatik? Ba, lau herenetako pelikulak eta labur metraiek eta niri beti egin izan doztio lako, ez dakit, ba, emozionalki edo gertutasun bat dekien niretzat, ez? Igual ni bebai lanean hasi nintzenean eta labur metraiek eiten hasi nintzenean eiten euselako lau herenetan, eta ba, maite dota zen zinemagile batzuk bebai aukeratu dutelako hori formatua, baina horren gainetik nik uste dut historia kontatzeko dala formaturik egokiena historia kontatzen duen angatik, ez? Historia da apur bat ba, itxite egotean ingurukoa, eta formatorre bebai behartzen dutzu pertsonaiakaz gertu egotera, eta ez inguruagaz, ez? Eurekaz, ez? Eta pertsonaietan oinarritutako pelikula danez, ba, niri iruditu jaten erabaki honena. Ikusle arrunta, lehenago aipatu duzuna, nola moldatuko da ikusterakoan filma lauarenetan? Egokituko da ikusten ari den horretara? Bai, ba, asko ez direz konturatu behiten. Asko konturatu behiz, eta pelikula maitzen esaten doztiai, ba, lauarenetan egon da. Baina konturatzen direna, ba, igual hasieran esango deuria, haize, arraro, baina handik hiru minutura nipentzetan dut mundu guzti egongo dela formatura ohituta eta gustora. Gidoia lantzea gustuko dituzu, eta kasunetan ere gidoia ederki landua da, denboran eta aldaketekin, gora berekin. Nolako izan zen prozesua, zenbat denbora bere izan zenuen? Ba, gidoia idatzi nuen 2011an, lehenengo aldiz, lehenengo bertsinoa, eta gero egin zen, ba, beste, ez dakit, grabaketara heldu ginen 14. bertsinoa gaz edo, orduen bertsio asko, eta azken bertsio hori landu nuen aktoreakaz, eta birpasatu ginen zen hitz guztiek, berriro idatzi ginen dana, improvisatu ginen asko, eta eurekaz batera idatzi ginen azken gidoi hori. Eta gero, grabaketan barriro landu ginen gidoia, eta grabaketan sentitzen ginen esaldi bat, ba, esala sineskorra edo dana dalako aldatzen ginen, bai. Maioria berezitasuna ez, azken baten errodatzen ere, prozesuan bai. Bertan egon zineten aldaketak egiten. Aldaketak egiten, bai. Anekdota polite da eta jenteak ez deu sinesten, baina pelikulan grabaketa ni azkenengo egunean, ba, azken astean, erabaki nuen gidoiko bukaera aldatzea. Eta horrek ekarri zeuen, ba, azken estena gainera oso gatz bat, barriro grabatzea, baina bai, erabaki nuen, grabaketan egon nintzela, konturatu nintzen, hau ez da, amaiera zintxoa, ez, pelikulantzako. Eta aldatu ginen, bai. Beraz, filmak bi amaiera ditu, errodatuta. Bai, bai, holanda. Bat gorreta izango duzu bazpare. Bai, baina ez dut inoz atarako bestea. Ez. Zuzinu filtratuko ez duzu. Ez. Eta ez dut esango bez. Noski, hori bai ez dugu largituko. Hori biztan da, ez. Bai. Irakurri dugunez, aktoren hautaketa oso bisuala izan zen zuretzat. Eta nolabait horren ondorioz, erabaki zenuen gidoia gaztelaniaz idaztearena. Nolako izan zen erabaki hori? Bai, bueno, gidoian bigarren bertsinoa edo hirugarrena izan zen euskeraz. Eta hortik gero barriro hasi nintzen aktoreak ezagutzen eta konturatu nintzen, ba igual kasu honetan ba gustokoen ezagutu nuen Irene Eskolar eta esan nuen. Ba, ingo dut erderaz.
eta hori izan zen erabakien arrazoien. Eta nik uste dut pelikula bat euskera zeiteko ba, gitzi garen ez, eta aktore gitzi gauzen ez, ia gidoitik, jakin behar dozula ze aktorentzako zauzen idazten, ze aktore horrek ezin badeu edo beste lan bat badeko, azkenan ez deko zuz beste 15 perfil bardinekoak aukeratzeko, ez? Orduan, izuzan, gidoitik, ba ez neuen hartu erabaki zehatz hori, eta azkenean, ba Irene konbentzi dudosten, ba, erdera zeiteko. Horrek esan nahi du, etorkizunean, aktore euskaldunen bat sartzen baldin bazaizu buruan eta orokorrean bai. plantela dena euskalduna baldin bada, akaso euskaraz idatziko duzula? Bai, badekot gogoan. Nik uste dut ez dakit noz, baina bai, labur metraiek eta egin izen dut euskeraz, orduen hori bada nire asmoa eta ez dakit noz, baina helduko da egune. Hone bat bara, 30 urte dituzula, okor ez banago? Bai. Pasadan astean egin eusen 30. Egun bete berriak, bai. Gaztea zara, zinema gintzan, bai. Eta horrek esan nahi du aurrera begira proiektu berriak etorri ahal direla. Luze ikusten duzu ibilbidea, alegia lantzeko proiektu asko dituzu buruan eta egingarri diren batzuk ere badituzu hortikan, uste duzu izango duzula denbora horiek jorratzeko? Bai, ba, azkenean honetan gabizenok beti deko guzideia asko buruen eta ez dakizun noz jarri eta zein aukeratu ez, urrengo pausurako. Momentu honetan honegaz murgildute gauz eta ba, egin dekogu zinemaldien estreinaldia, baina gero zine aretoetan dekogu azaroan, orduen urte hau izango da dana un otoño sin Berlin ba, zaintzea eta ba, jendean gana hurbiltzea, ez? Ta hortik aurrera ba, erabakiko da zerain, baina bai, gogoak badekotaz ba, luzaroan hemen jarraitzeko eta historia kontetan jarraitzeko. Eta injustu, un otoño sin Berlin, filma dugu izpide, eta dagoeneko aipatu zuen aktore protagonistari buruz ere galdetu. Garrizugu, ez? Irene Eskolar, egiten duen lanak, zure ustez, ikusle harrituko du? Bai. Zuzendaria baino gehiago? Bueno, ez dakit. Bueno, jente antzako nik uste dut orokorrean ikusle antzako askotan errezagoa da jakitea aktore bat ondo dauen, zuzendari bat ondo dauen baino, ez? Orduen ikusle arruntantzako, bueno, asko disfrutuko deurie bere lanagaz, ikaragarri edaiten duena, pelikulako estena guztietan dau, eta bera da pelikula eroaten duena, bera da gidari, eta bai, oraingoz esan dozkuenan arabera, bueno, harritzekoa eta niretzat ba oso lan polita egiten dugu. Protagonista bera da, baina bestelako aktorak ere badaude, adibidez, Tomar Novas. Pertsonaia bereziena edo bentsat muturrera eramandako bat da, itxita dagoen pertsonaia bat, atera nahi ez duena, munduarekin harremanik izan nahi ez duena. Pertsonaia horrek ere eragin godua harridura ikuslarengan ikusteko bai, zer nolako pertsonaia den? Bai, nik uste dut ulertzeko errezagoa dela Irenek egiten duen personajea, dela Junen pertsonaia ez, protagonista errezagoa da empatizatzeko eta ez. Eta Tamarrek egiten dut Diegon papera askoz begatzagoa da ikusleantzako ez, ulertzeko, jakiteko zergatik hartzen duzen erabaki horiek, oso gatza jakitea zer dauen pentsetan, ez? Eta oin arte ikusi dauen jenteak, ba, zalantzak aukin deuz, eta gero ez da bai da sortzen da, ez? Zergati da olakoa, zer dabil pentsetan, eta bai, harrituko deu. Eta espero dut zentzu honean izetea. Film txikia dela esan dezakegu, baina historio bat bere horretan eta bere baitan jasotzen duena. Lortu duzuena da Donostiako zinemaldian estrenatzea eta hori ez da gutxi eta ez dakit hori zen nahi zenuena eta benetan zen lekua, ba begira, nik nire lehen filma osatu dut eta hemen aurkeztu nahi dut. Bai. Niretzat bueno, ni ikusle moduen etorten nintzen lehen, urteetan zehar ba lan egin dut hemen be bai eta oraindela bi urte estrenatu ginen hemen Sormenaren bidezkutuak, laburmetraitxo bat kulinari atalean eta luzemetraia iterakoan beti deko zu zinemaldi eburuen, ez? Orduan guretzat ohorea da, gainera ez da bakarrik hemen egotea, baizik eta galako pelikula moduen aukeratu dozku, ez? Eta orduan ba oso pozik, bai. Jende asko ikusiko du. Bai. Jende garrantzitsuak. Zain egon gozara ea, zer iruditzen zaien? Bai. Gero bueno, galaituko diezu, ausartuko zara galdetzen? Bai, baina bueno, niretzat jende garrantzitsua eta ez garrantzitsua ikusten den pertsona guztiek entzuteko gogoa egongo naz, azkenean ikusle da, bardin da nordan eta nondi datorren eta danan iritzen iri asko guztetan jate jenteagaz berbetea pelikulan inguruen, eta naiz eta ba, ez guzteu edo
posik egoten az hor ba jakiten, ez? Ba ze bai. Ez da sufritzen. Hori ona da. Bai. Oraingoz ez dakit oin. Ariketa ona da zinemagileen batentza, zeren batzuk ondoratu egiten dira eta beti ere ba kritikak modu barean eta bestean jasotzea. Bai. Garrantzitsua da. Zinemaldian aurkeztu, baina ibilbide gehiago izango du. Aipatu dugu, urte amaiera hau bai. Polita izango dela. Eta zinemaldiaren ostean beste jaialdiren batera joateko aukera izango du? Bai, San Juan de Luzen eragoaz, urri hasieran, urria 7-8 dekoguan emanalditxo bi emanaldi, eta oso festival txikie da, barrie, baina joe, egon nintzen ikusten zelako kompetentzia dekogun eta kalitatezko pelikula dauz, bai oso onak, eta hori beha izan da opari bat, anaukeratu ekizetea bai. Zinemaren aurkeztak, akaso eman dieza egoke aukera ere filmari, nazioarteko beste festival batean ere eskaintzeko. Ba, gerta daiteke, uste duzu gerta daitekela? Nik espero dut, baietz, baina, bueno, ez dakizu inoz zer paseko dan, baina esperantza badeko gu behintzet, ba, festival batzutatik pasetako. Aipatu duzu, elkarrizketak egiteko eguna duzula, bier estrainaldia, filmak ikusteko aukerari baduzu? Bai, bueno, oin ez dutaz aukingo hainbeste aukera ez, baina asteburuen zehar ikusi dutaz batzuk, eta bueno, ondo, pozik. Tauztu dut amama ikusi duzula. Bai, atxo. Eta zer iruditu zaizu? Ba, niri iruditu azten zoragarrie, eta oso ederra, eta bai, eta ni oso zoriontzu nau, ba, Euskal Zineman parte olako pelikula bat izetea, eta ni bebain nire inean ez, ba, nire pelikulagaz ba horren parte izetea, eta niri iruditu azten oso ona. Baina, bueno, bate daki, zer esango den jenteak. Bate daki, Lara Izagirreren Euskarazko filmeren bat, sail ofizialen aurkeztuko denuz bait. Bai, batek daki. Bate daki, beti ere, bintzat, bidea egin duzu, zinemaldian sartu zara, eta Un otoño sin Berlin filma ikusteko aukera izango dute, bertaratzen direnek, eta gerora ere, gogoratu zinemaretotan ere izango dela. Ba, Lara, mi esker gure gana etortzeagatik, animo elkarrizketekin, eta ea... ondo hartzen duen jendeak, zeren filma beti ere ondo hartu barra, eta gero bakoitza bere iritzak atera, baino jaso ondo, eta gero berokoa. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri. Amama ipatu du.